Hon igual apurtxu bat ipiniko, zu hortzen, bai. Ona, kaferi nahizu? Bai. On, ederra itxen dabe, hemen ez naziaten egu itxen dutena, baina ederra. Onin, zuk makina bat kafe hartzen duzuz, neguaz be, bai. Bai. Zenbat proposamenen jotzu ez zuri? Kafi hartzen. Eta kafi hartutetik nore heldu zarin, kafetxu bat hartuko, nore heldu zarin kafetxu bat eskatzetik kontan asun. Bueno, seguruenetik leku kuriosoena izango zan Madrileko parlamenture. Kafe bat hartzetik amaitu neban Madrileko parlamentuen parlamentari. Bi izen ziren kulpabliek. Deitxu utzuen da, honin kafetxu bat nahi dugu zegoa sartu. Bueno, bale, eta amaitu zen duen Madrileko parlamentua. Amaitu neban Madrileko parlamentuan. Baina, eske nire teoria da, eta igual gure bizitzeko modua gaitik izango da, baina Euskal Herrian norbaitek esaten badautzu, geratuko gara kafe bat hartzeko, esaiozu ezetz. Zeinoz ez da kafe bat hartzeko. Osa, kafe hartzea da egingo dozun gauzarik, ez dakit. Besterik gabe, kafea da zelan da, como el pisuerga pasa por Valladolid. Benetan beste aitzaki badago beti. Eta askotan ez dauka sexuarek ez ikusirik. Sexu bat ez da. Askotan, ni batzen esan dotira, igual, baina ez. Horretxik esaten azu niri askotan ardaua hobeto. Asko sobeto. Ez gaitxu behizten, orduan kafetxu bat ematen jako. Onin, zuk inoiz pentsako zenduan, ondala 20 urtera, 25 urte atzera, eta zu izango zinela erreferente bat Euskaldunontzako? Ze benetan erreferente bat zara? Ez nuen inoiz pentsatuko, eta orain ere kosta egiten zait asumitzea. Konstiente naiz bertzotan eta orain bertzo eskolan dagoen eskagazte bat entzat izan aitekela erreferente, eta batzutan esan egiten digute, eta alde batetik kriston ohorea da, eta beste alde batetik kriston ardura da. Presio handia da, bai. Zenik barakit gure erreferentek egiten zuten zer gustatzen zitzaidan eta zer ez da. Baina egia da ez dudala inoiz horretan pentsatu. Eta alde batetik, hobeto, ze horretan pentsatu gabe, nik bidea egin dut. Nik bidea egin dut, eta askotan pentsatu gabe edo joan naiz gauzak egiten, etorri diren bezala, edo aukerak sortu ala, ez? Naturaltasunaz. Bai, egon manintz pentsatzen erreferentea izan nahi dut, igual ez nituzke egin dituen gauzak. Ez zara erreferente bakarrik bertsolari munduan, erreferente feminismoan bebai, ez? Dudabarik, euskal feminismoan erreferente handi bazara. Zutzako, nor da zure erreferente bat? Edo nor izan da, edo nor da benetan erreferente daukasun baten bat? Niretzat, asko daude ez, eta bizitzako momentu desberdinetan aldatu ere egiten dira. Baina egia da, bertzotan Maialen Lujame izan dela gure erreferenteetako bat, egin duen ibilbidea gaitik, baina bestalde batetik, Usu Alberdiren niretzat askotan erreferente izan da. Agian, ni garai baten esatera usartzen ez nintzen gauza asko, berari esker esan ditu dalako. Eta aldi berean, baina askoz ere modu humanoagoan, Maite Aristegi zenbat eta gehiago ezagutu, lagunago bihurtzetik aparte, erreferenteago bihurtu da niretzat ez. Ikusten dudalako, zelan emakume batek, baserritarra izan da, jakinduria akademikoa eta akademikoa estena bildu duen bere baitan, eta ze humiltasunez aurre egin dien erronka pilo bati ez, eta orduan niretzat Maite ezagutzea izan zen nolako sorpresa handi bat. Osak, hor dago emakume erreferentiak. Gizonak ere izan ditut erreferente, eta gu bertzotan hasi ginenean, oso izpilu gutxi geneukan emakumei begiratzeko, eta nik Unai Iturriagari begiratu diot lupaz, eta gaur egun onartu beharko dut bizitzako momentu baten, Unai Iturriaga eta Igor Elortz 15-16 urterekin Arriagan Bizkaiko finalan kantatzera heldu zirenean guretzat erreferente zirela. Ze Bizkaiko beste bertsolariak ziren 50 urtetik gorako gizon oso zarra guretzat. Eta orain ditugu 40, baina orduan izan dira gure erreferente, ez? Edo Andoni Egaña bera izan dira gure erreferente. Hori komentaten joan, azkau, zuk ez tozu gizonezkoak nahi edo nahi ez, baina asko berrezo daukedana. Zuk ez tozu uki, errez? Azkanean emakumia beti dago punto de miran esango dugu, ezta? Gu dana behiratzen jako. Zelan bizi izan dozu hori edo? Zelan bizi dozu, ondinoko, klaro. Gauzak ez da,
Ba, egia da, plaza publikora salto egin dugun emakumeok edo azkenean, jokoan ez dugula jarri bakarrik gure bertzotarako gaitasuna, edo gure kazetaritza gaitasuna, edo azkenean gure gorputza jarri dugu hor, eta gure gorputza epaitu da. Eta niretzat hori askotan... Hori da, hausia, norberen gorputza. Terriblea izan da, ez? Eta, bueno, ekarri dizkit buruko min asko, ostitxarra asko, eta niretzat humilanteak izan diren momentu asko. Gero beste alde batetik ere, pentsatzen dut, bueno, igual gure bidea errazagoa izan balitz, ba ez ginen konturatuko zenbat gauza eder dauden periferian, ez da? Gu Euskaldun jaio beharrean, espainol edo frantses jaio izan bagina, ba ez ginen konturatuko hizkuntza batek mundua ikusteko ze modu eman dezakeen. Pentsatuko genukeelako, munduak funtzionatzen duela, guk uste dugu nagusitasun horrekin. Edo guk gizon jaio izan baginen, bez ginen konturatuko munduan zure azalak beste kolore badaukalako, edo jaio zarelako dirurik ez dagoen herrialde baten, edo mila arrazoigatik, nola gelditu zaitezken bazterrean, baina bazterrak elkartzen direnean ze sinergia eder sortzen direnez. Orduan, nik ez dut honekin esaten desgrazia guztiak onerako gertatzen direnik. Ze azkenean, nik beti esaten dut bizitzan behin hegemoniko izan nahiko nuke, ez? Izan nahiko nuke gizon zubia Europako herrialde aberatz baten, bizitzan behin. Baina ez da hori niri tokatu zaidana, ez? Orduan, jakin behar da, periferian ikasi duzun guzti horretatik gauza positiboak ateratzen. Horrekin zaitzu, zarina, azkenean. Bai. Zuk txiki-txikitzatik nahi izan duzu egonamen jente aurrian, bai, zu beti txaltzara tarra balderatxua, Bai, ezakit, nik uste dut, zoritzarrez orain ez dagoen emakume batek, esan zidan behin, 15 urte nituen, da bertzotan egin genuen Gernikan, da bajatu nintzen agertokitik eta esan zidan goretik, zu Plasandri izango za. Goretik benetan emoban, Bai, berritzuko bere euskera eder horretan, eta grabatuta gelitu zitzen. Eta nik uste dut unmetatik eukidu dela Plasandriaren zen hori ez da. Ez du dela inoiz paniko eszenikorik izan. Inoiz. Ez du dela arazorik izan. Gero hori beste gauza bada, zu egotea agertoki baten pentsatzen gaur kakapilo ederra egiten ari naiz. Baina beste gauza bada, hori behin, berda, gero ondo etxeko. Paniko eszenikoa. Eta hori ez dut inoiz izan. Orduan, igual egia da, unmetatik pentsatzen nuela fokuak ez direla intxarrak. Bueno, eta foku kondo emoten dutzu ganea. Amaitzeko harinarin, nire Ibarzale izkatu nintzen da zeuri nahi dut eskatu. Doinu bat eta neurri bat honentzako kafeteste egintzako. Sei. Sortziko txikia, mando baten gainean. Ai, ondo, asko borretxaz geratzen gara. Bitu, harinarin pasadu. Gero zeiruko, gero ardauki zeiruko. Gero amaituko dugu kafie.